zailuen, ja zentrako bat, ja menpekotasun maila batekin, menpekotasun gradu altu batekin, pertsoniek beste behar batzuk eskatzen ditu, eta behar hori irantzuteko, arituko geha etorkizuneko azpiegitura batetaz arituko geha. Hortako, gonbidau desberdinak dauzkegu, alde batetiken, Nagore Alkorta Azpeitiko alkatie, Maite Peña, Gipuzkoako Foru Aldundiko gizarte diputaue, eta Matia Institutoko kidiek. Behaiek dielako aurre proiektu hau garaude benak detaile eta mimo guztiekin eta behaiek aurkeztuko digute. Hortun lehenengo hitze emango jo Nagore Alkorta eta Maite Peñaio. Arratsaldeon lehenik eta behin arratsaldeon guztioi eta mila eskerrez Nagore alkateari aukera hau emateagatik, ez? Pozgarria da niretzako hainbete ikustea aretoa horrek esan baitu, ez? Interesa dagola eta zaintza gaiak interesa sortzen dula, ez? Eta bestetik ere, aukera paregabea zer egiten ari garen azaltzeko, ez? Aldundian zer egiten ari garen azaltzeko. Guri dagokit pixka bat, nire dagokit behintzat, pixka bat testu ingurua jartzea, ez? Eta gaur batez ere hitz egingo dugu adinekoen pertsonetaz eta adinekoen arretaz. Eta dudari gabe, erranka erraldoia dakagu aurrian, ez, Gipuzkoa lurraldian, ez nuke esango bakarrik erakundeen ikuspuntutik, baizik eta gizarte osoaren ikuspuntutik, ez. Baina, aukera den bezala, esan nahi dute, erronka den bezala, aukera ere bada. Eta uste dut erronka ere aprobetxatu behar degula. Askotan esaten dugu, Gipuzkoan eredu propio bat dakagu, ez, gizarte politiketan. Eta gaur aukera edukiko dugu zein den gure eredua ikusteko, ezagutzeko, ez. Eredu propio bat elkarlanian oinarrituta, instituzioen arteko elkarlanian, baita erakunde publiko eta pribatuen arteko elkarlanian, baita komunitatean, voluntarioetan, eta nik uste dut oso abesgarria dan eredu daukagula eta babestu behar degula. Duela ja 4 urte hasi ginen pentsatzen ze egoeran ginen, eta ze aukera genuen jauzi kualitatibo bat emateko, ez? Pasatzeko de una atención centrada en los servicios a una atención centrada en la persona. Personalizazio hori bilatzean, ez? Eta uste genuen prest ginela lurralde bezala. Eta landu genuen eragile askorekin estrategia partekatu bat, eta da Agenda 2030, ez? Agenda hau ez da bakarrik adinekoen arretarako, ez? Edo arreta on bat, edo arretan jauzi bat emateko, baizik eta arlo guztietan. Izan desgaitasuna duten kolektiboa, izan babesgabetasun egoeran dauden adin txikikuak, baina gaur bereziki azpimarra jarriko dugu adinekoen arloan. Hor, zertan oinarritzen da estrategia hau? Pertsonalizazioan, bakoitzaren nahian, eta desioan, baita ere erabiltzaile eta profesionalen eta familien parte hartzean, berrikuntzan eta ebaluazioan, beti ere komunitatearen lotuta, ez? Komunitatearekin lotuta. Eta hor, lehenengo gauza kontuan hartu genuna izan zen, seguru gehienok nahi degula gure etxian egon, ez? Batez ere, adinekoen pertsonek nahi dute norberaren etxian egon, baina ondo egon, ondo hartatuta egon. Hori diote datuek, 10-tik
sortzik nahi dute bere norberaren etxean egon. Hortarako ze behar dugu? Prestazioak, programak, baliabideak indartu, ez? Baina ez bakarrik estalduraren aldetikan, baizik eta nola ematen den arreta hori ereduetan ere. Eta hortarako, dakagu prestazio 16.000 lagunek jasotzen dute prestazioa. Edo etxez-etxeko laguntza 5.000 inguru, lurralde osoan zehar. Laguntza teknikoak 700 lagun inguru. Baina, arreta pertsonalizatu hori emateko ze behar dugu? Pertsona jartzea erdigunean. Eta aipatu dudan estrategia hortan, tresna garrantzitsu bezala, martxa jarri genuen duela 6 urte, ekosistemas locales de cuidado delakoak. Gaur egun garatzen ari garena hemen Azpeitin, ez? Jada, 12 udalerritan gaude horrekin, eta 4 jartzear daude, ez? Martxan jartzear daude. Hasi ginen Pasaian. Eta jauzi kualitatiboa izan zen, ez? Matiarekin batera, ez dut aipatu, ez dut beharrezkoa denik ere esatia, Tia Fundazioa guretzako aldundientzako dela, eragile ezinbestekoa, ez? Oso garrantzitsua jauzi kualitatibo hau danak emateko. Matia hor dago ere tartian, eta Pasaian jarri genuen ekosistema lokalak martxan. Lehen edo oroar, oain ere, nola egiten dugu. Pertsona batek beharra somatzen dunean, juten da, edo ambulategira, edo gizarte zerbitzutara, edo zen tokitara, ez? Bera bakarrik. Zer egin dugu buelta eman. Eta gizarte zerbitzuko langilea juten da pertsona horren etxera. Ikusteko zuzenianan ze baliabideak ditun, ze egoera duen, ze aukerak eta ze beharrak. Eta sistemak, koordinatzen dianak pertsona horren mesedetara. Komunitatea sartuta, hauskortasuna lantzeko eta hori dana. Ja daramagu 6 urte horrekin, emaitzak baditugu. Eta helburua zein dan, herri bakoitzean aztertzea ze egoera dagon, nun daude zailtasunak, beharrak, nun daude ere indarguneak, eta horiek aprobetxatu. Dakagu urretxu batian, nun adibidez, aidia lantzen desgaitasuna dutenentzako zerbitzuak, hemen adinekoentzako zuzenduta daudenak, Pasaian ebai, eta gero zer egin nahi dugu. Hoi dena sistematizatu eta ikasi. Nolabait esateko, Gipuzkoa saretu. Pasaian ikasi deguna, zabaltzu. Eta hemen ikasiko deguna ere, hainbat udalerritara zabaldu hori ere. Hoi, etxian ondo hartatuta egoteko. Baina batzutan ezin da, etxian ondo hartatuta egon, edo ez dute nahi, etxian egotia. Orduan, hortarako zer egin dugu, beste jauzi kualitatibo bat, egoitzetako ereduean. Eta hor, nioen bezala, Matiak protagonismo hartzen du, eskarmento dulako, eta urte pilo darama berrikuntza bultzatzen, ez? Eta uste dugu benetan hori dela bidea, berrikuntza bultzatzea. Ze pertsonalizazioa bultzatu nahi badegu, egoitzen eredua ere aldatu behar dugu. Aldatu behar dugu zertan? Oain ditugu 5.000 plaza inguru,
65 adinekoen egoitzetan, eta oso anitzak dira. Egoerak oso desberdinak, batzuk denak banakako gelekin daude, beste batzuk aldiz ez, binakako gela askorekin, eta uste dugu hor salto kualitatibo bat eman behar degula, eta banakako gela bultzatu adibidez, komunak ere banakako eta komunak ere banakakoak izan behar dira, eta guretzako oso garrantzitsua den gauza bat, eta da komunitatearekin lotura hori bultzatu. Ez dugu nahi egoitzak mendipuntan baizik eta erdigunean benetan uzten degulako komunitatea sortu behar dugu eta sinergiak ere bultzatu behar degula. Hortan gaude, hortarako agenda 2030 baitan daukagu liburu berdea. Liburu berde horretan partekatu dugun estrategia da noiz aldatu behar dugun egoitzak bai arkitektura ikuspuntutik, baita ere arreta zerbitzutik, nola gozatu egoitzak, etxeko giroa eman, arretaren ikuspuntutik baita ere, eta hortarako ezinbestekoa da formalkuntza. Lehen esan dut 65 egoitza ditugula, eta martxan ditugu 16 batian proiektu ezberdinak eredu berritara egokitzeko. Batzuk berriak dira da, Matiak eraiki du bat Usurbilen irekitzear dagona, eta eredu berritara zeharo guztiz egokituta, Arbesekoa, Irungoa, Elgoibarkoa, Adinberrikoa, Pasaikoa, horiek danak egongo dira hasieratik, zerotik, eredu berriretara egokituta. Baina, ze gertatzen den gainontzekoekin, eta hori nik uste dut ere garrantzitsua da aipatzea. Eraikita daudenak, analisi, ikerketa pertsonalizatu bat egin dugu, eta hor ikusi dugu ze aukera dauden egoitza bakoitzean eredu berritara egokitzeko. 20 milioi martxan ditugu lerro ezberdinetatik bideratuta, berrikuntzarako lerrotik, eta 16 egoitza horretan dakagu proiektu hori lortzeko. Nik uste dut beharrezkoa dela esatia ezinbestekoa dela elkarlana, kasu honetan ikusten ari geran argazkia oso esanguratsua da, udala, aldundia eta Matia Fundazioa, eta nik uste dut denok dakagula helburu berdina, helburu bakarra, eta da biztanlearen bizikalitatea hobetzea, eta usten dugu pertsonalizazioa, hau da, pertsona erdian kokatuz, lortuko degula bizikalitate hori hobetzea. Ni ez naiz gehiago luzatuko, gero uste dut tartea edukiko degula galderak eta egiteko, eta hemen txiko nuke. Eskerrik asko Maite. Eskerrik asko Leire aurkezpenatik, eta eskerrak eman gaurko hontan San Agustina etorri zaten danoi. Adineko pertsonen zaintzan garrantzia azpimarratzeko jardunaldi batzuk antolau ginitun, lehenengo saioa otsailin batien izentzan, eta gaurko saioekin emango jo amaiera jardunaldi hauei. Gaurko hontan hizpide izango duen gaia izangoa mendekotasuna duten pertsonen zentru inguruko proiektua. Eta Maitek esan duen bezala, guretzako oso garrantzitsu da elkarlanin aritzi, eta horreitiken eskerrak eman idizko, azpituko udaletik, alde batetik Gipuzkoako foru aldundiko foru diputaudan Maite Peñai, eta baita ere gurekin albune izan ditugun Matia Fundazioko kideei, ze prozesu hau ez, gaur aurkeztagatu zen proiektu honek batzetik lan asko dauke, eta prozesu gaina hasi besteik ez da egin, eta espero dugu ez bide lagun izatea. Jardunaldi hauetan baita ere ikusiko zenuten gizartin zahartzie eta adinekun zaintza eguneroko realitate badala. Eta egoera hontan kostiente izanik, eta bizketez etorkizune aurre ikusteko asmoz, udaletxetiken
azterketa baten eitie pentsau zen, 2008 urtien, nolabait ikusteko azterketa baten enkargau genuen, Azpeitiko gizarte baliabidik eta zerbitzu inguruko diagnostiko bat egiteko, eta baita ikusteko benetan herrien ze behar zauden. Diagnostiko horrek emaitza batzuk eman zituen, eta behar horien artean asaldu zanez, azpiegitura baten beharra zaola. Eta hori ikusita ez elkarlari nazi ginen, harremanetan jarri ginen Maite Peñakin, bilerazko izan ditugu bitarte honetan, datazko mandilo baita ere, baina eskertzea negile esan da behaken izan ditugun bilerak, elkarlari nazi ginen, eta lortu dugu proiektu hau lantzie, eta gaur lehenengo aldiz ez, zuei Azpeitiarrai erakutziko dizugu, Matiakuk pixket detaile gehiokin, perdilegi eremun egingoan proiektun zehaztasun gehiago salduko ditugu. Egile esan da baita ere gaur egun Azpeitin, badazkeu, zaintzarekin lotutako proiektu eta idea desberdinek, baina konturatzea baita ere, gizarti zahartzen digun egin, ez tala nahikue gaur egun dazkeun baliabidik eta azpiegiturak. Eta segurazki ez, aurreko jardunaldietan datu batzuk eman ditugu, baina importantia jakitiez, zein dan testu ingurue eta Azpeitiarran adinek. Ze 2021 urtien, Azpeitiarran hilela ordenak, 75 urtetik gora izango ditu, 3.900 bat pertsona izango gara, eta mendekotasunei behitze baldin badilou, 2025 urtien, 80 urtetik gora eta mendekotasun dauden, 500 bat Azpeitiar izango ditugu. Eta adinekuk esaten deunien, ez hitz bakarra, baina esan behar da, ez dela talde homogene bat. Bakoitzek egoera eta fasez berrietan zaudetela, eta guri dagoki jogula ez, instituzioei, fase edo egoera desberdin hori erantzuteko kalitatezko zerbitzu batzuk eskaintzie. Zegu gaurkuen, lehen lehirik esan du bezala eta Maitek esan du bezala, mendekotasuna daukeen pertsonen zentro hori aurkeztea gatoz, baina beste jardunaldietan ere ikustitugu, mendekotasun txikioentzako beste proiektu batzu daudela, inkluso mendekotasun hori aurre egiteko prebentziozko proiektuk eta ekimenak oso garrantzitsuk dira, eta benetan gaina ikusi dela, ez proiektu horiek martxan jartzen dinien mejora bitela adinekun bizile. Maitek esan du bezala eta datuk esaten diguten bezala, egile da pertsonan gehien guk behaien etxitan egotin nahi debela, behaien etxitan bizi nahi debela, eta behaien etxitan zainduek izeti nahi debela. Baina egile da, baina adin batea eritxitakun baita ere, pertsona etxeoetan zainduek izateko ere laguntzak berditugula, eta bitarteko batzuk jarri birtugula. Eta horregatik, 2022ko urtarrilien, Foru Aldundinekin elkarlanien programa piloto bat jarri genuen martxan, etxezetxeko zerbitzu integralana, emaitzonak ematen nahi dela, eta horrek esaten duna ez, etxion leikegu, baina beti ere laguntzak eskaintzen baldin maizkigute instituzioek. Hortaz aparte, epe motxien, udaberrien inaugurako dugu, martxan jarriko ditugu baita ere 16 pertsonantzako erabilgarriak izango din 12 piso tutelau. Helburu dalako ez, adinekuen barrun ere, biziko etapa guztietan, alik eta ingurune naturaleno gertuko dauko zuten lekutan bizitzie. Maitek esan du bezala, helburu da zaintzan ekosistema integral bat sortzie. Hau da, adinekun egoera eta egunerokotasunei erantzune emango dion rekurso sare bat sortzie. Horren ardatza izangoa zentro berrie eta benetan lortu nahi dena pertsonan egunerokoi erantzutie. Hau da, pertsonak ditu nahien arabera o beharren arabera antolatzie sistemie. Eta ez ezarritako sistemin arabera pertsoni egokitzie. Pertsoni nahi da erdigunin jartzie eta bere beharrai erantzuteko baliabidin sare bat erau nahi da. Eta espero da honekin baitea ez bakarrik zerbitzu horien erabiltzaileak, ez? Profesionalak, lanin nahinak eta familiarrak ere ongizate bat bilatzie. Guretzako oso importantia gaur aurkeztea gatozen proiektu hau, ze proiektu hau ez da ohiko zaharretxe edo egoitza baten aurkezpena, baizik eta zaintzan eredue aldakon egitura baten aurkezpena da. Eta aurkezpena hau egitakun berriro ere ez, ezkerrak eman edizkot Matia Fundazioko kidiei, esan behar da proiektu hau enkargu San Martin Fundazioak egin dula, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Azpeitiko daletxekin laguntzekin, baina benetan eskertze dugu, bilera guztietan jaso ditugun azalpenak, eta benetan, zue gabetzala posible izango proiektu hau egitea. Eta esan nahi duena da, hau bide baten hasiera bat besteik ez dela izango, eta Maitek esan duen bezala ez, espero dela bide lagun izatie amaiera iritsi arte. Ezkerrik asko da noi. Eta, Matiako kidiek joko di, eta behiek ja proiektu inguruko azalpen zehatzo emango izkudute.
Arratsaldeon, nahiko zen hitz egiten dut, osake seguramente entzun dezute ja. Arratsaldeon, eskerrak udalari gonbidapenagatik eta zuei guztioi ere gaur etortzeagatik, ezta? Bueno, gu gaur mendekotasuna duten pertsonentzako zentro balio anistunaren zentroa aurkeztera gatoz, eta gaurkoan, 3 ataletan bezala banatu dugu gaurko aurkezpena, ez? Hasiera batean kontekstu pixka bat emango dugu, bigarrenik, nire lankide den Maiderrek, etxe bizitza mota eredu desberdinen inguruan hitz egingo dizue, eta bukatzeko Enrikek, zehazki Azpeitiarako egin den ariketa aurkeztuko dizue. Bueno, egia esan, ni nahiko laburra izango naiz, egia esan Maite Peñak aurkezpena, bertan behera utzi digu, zeia uste dut esandako guztiak berak ja esan dituela, baina, eta uste dudalako garrantzitsuena eta seguraskien interes gehien daukatzuen entzuteko dela Azpeitiko zentro berri hau, ez? Orduan, Eusko Jaurlaritzak urteak daramatza 55 urtetik gorako pertsonen bizi baldintzak hausnartzen, aztertzen, beharrak identifikatzen, ezta? Eta, hoiei lotuta eta beste ikerketa batzuk esaten digutenaren arira, esan genezake, labur Maitek esan dituenak, ez? Gaur egungo sistema, zaintza luzeko sistemak, hainbat gabezia edo dauzkala, eta horretan, Gipuzkoan ez, lanean gabiltzala denok ere. Alde batetik, esan genezake, eredua beste ikuspuntu batetik edo beste ikuspegi batetik garatua izan dela, ezta? Eta esan genezake behar bada, pertsonen beharrak eta bizi baldintzak azkarrago doazela askotan sistema hauei erantzuteko modua baino, ez? Hau da, beharrak aurretik doaz. Orduan, hemen ere aldaketa bat, ez, egin beharrean gaude. Esan dezakegu sistema ahula dela, koordinazio falta nabaria dela, eta hau ere, esfortzu asko egin arren, pandemia garaian ere ikusi dugu, ez? Hor, zer egitekoa badagoela, eta, zerbitzuen aldetik ere esan genezake, malgutasun falta dutela, ez? Pertsonen behar eta nahiei egokitzeko, eta, adibidez, edo besteak beste, eta gaurko hitzaldiarekin lotuta, etxe bizitzari begira, dauden alternatibak ere, urriak direla, ezta? Eta hauen aurrean, edo gabezia hauen aurrean zer? Zer egin dezakegu, zertan ari gara, zer esaten digute beste herrialde batzutako esperientziek, ez? Esaten dizuena, Maitek ja asko esan dituenak, ezta? Hasiera batean, lehenengo puntua guretzako begirada aldatzea, ezta? Pertsona, eredu tradizionaletik, pertsona ardatz duen arreta eredu batera joatea litzateke. Hau da, lehen esan bezala, pertsonak erdigunean jarri eta pertsonak sistemari egokitu beharrean balderantziz, ezta? Sistemak pertsonen nahi, behar eta bizi baldintzetara egokitzea. Bigarren gako bat behar bada da, edo ikusten dugun tendentzia bat edo litzateke, gaur egun daukagun zaintza sistema, garatua izan da, hasiera batean familia zen bakarrik, gero pasatu ginen familiatik, familia, eta baita, sare publikoa gizarte politiketatik hartatua izatea, eta eredu mixtoek esaten digutena da, honetaz gain, dena behar degula zaintzan, eta beraz, bai publikoki datorrena, nola pribatutik datorrena, baina baita ere, familian egiten duguna, zerbitzu publikoak ematen diguna, baina baita ere komunitatea beharrezkoa dela, ez? Eta hau pixka bada eredu misto hauek esaten digutena. Eta hirugarren tendentzia edo da, zaintzari dagokionean, gerturatu beharko genukeela ahalik eta gehien, zaintzarekin harremandutako erabakiak zaintza ematen den tokietara. Hau da, tokian tokira, ezta, herrietara. Eta honekin lotuta, Maitek esan duen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundia, indarrez ez, dabil, zaintza ekosistemak garatu nahian edo garatzen. Eta 12 Maitek esan duen bezala, eta, gehiagora doana, ezta?
Zeintzuk esan ditzakegu direla zaintza ekosistema edo tokian tokiko zaintza ekosisteman ardatz edo printzipio nagusiak. Lehenengoa duintasuna, denok pertsonak izanagatik daukagun kualitate hori. Bigarrena, autonomia, hau da, erabakiak, norberan erabakiak sustatzea. Hirugarren gakoa litzateke zeharkakotasuna. Zaintzari begira gaudenean, esan dezakegu ikuspuntu edo ikusmira guztiak behar ditugula, bai zaintza dago gizarte politikatik datozenak, baina baita ere hirigintzatik datozenak edo beste hainbat esparrutik datozenak ere. Laugarren ardatza litzateke erantzunkidetasuna, hau da, lehen esan dugu, zaintza guztiok behar dugu eta guztiok behar dugun horretan, denak gara nolabait zaintzari dagokionean erantzule. Eta azkeneko printzipioa parte hartzea, denon parte hartzea eta bereziki zaintza beharrean dauden pertsonen eta hauen familien parte hartzea. Batzutan, ahaztu edo alde batera utzi izan ohi duguna. Zaintza ekosistema hitz egiten gaudenean, ze ardatz edo ekintza eremu jorratzen ditugu. Alde batetik, arreta sarea eta zaintzaileak, beste batetik osasun eta gizarte sistemen arteko koordinazioa, hirugarren eremua litzateke zerbitzuak, lehen esan dugu, publiko-pribatuak, eta baita ere ingurua. Ingurutik datozen baliabide guztiak, eta noski guzti hauek pertsonari zuzenduak edo pertsona erdigunean jarrita. Eta guzti honetan zer, edo guzti hau nola egiten dugu? Metodologia zehatz batekin, kasu kudeaketa izena duen metodologia baten bidez. Hor jartzen duen bezala, lehen behar bada, bilatzen genuen, pertsonen beharrak identifikatu eta hauetara laguntza jarri, eta gaur egun begiratzen dugu laguntza beharra zaratago, pertsonak ze gaitasun dauzkan, bere gaitasunetik eta berarentzat garrantzitsua, esanguratsua den horretatik lan egiten dugu, eta pixka bat orientazioa da pertsonen bizitza proiektuei jarraipen bat ematea. Hau da, behar bada aldaketa nagusi bat. Eta, hau zuzentzen da, kasu honetan, norberaren inguruan bizi ahal izateko, ez? Kasu kudeaketari dagokionean, hainbat klabe bezala, edo ardatz bezala. Lehenengoa da, koordinazioa eta rekurtsoen optimizazioa, ez? Hor jartzen duen bezala, hau egiten dugu erreferentziazko profesional batekin, kasu kudeatzailea dena, koordinatzen dituena, alor soziala, sanitarioa, baina baita ere lehen esan dugun bezala, komunitatetik datozen baliabide guztiak, baliabide ari garela edo zerbitzu ari garela lehen esan duguna publikoak, baina baita pribatuak ere, ez pixka bat, herriko baliabide guztiak behar ditugu, nola baita esan da. Eta guzti hau zuzentzen dugu helburu batera dela pertsona bakoitzak bere plana izatea. Lehen esan dugu, pertsona guztiak desberdinak gara, eta beraz guri zuzendutako arreta eta gure bizitza aurrera eramateko behar ditugun baliabide edo formula hori pertsonalizatua izan behar du. Eta honi zuzentzen zaio metodologia zehatz hau. Beste ardatz bat lehen esan duguna, zerbitzuen malgutzea. Eta zerbitzuen malgutzeaz ari gara pertsonak erdigunean jarri eta hauen beharrei zuzentzea edo eraldaketa pertsonen beharrei begira egitea, baina baita ere gertuko zerbitzuak bultzatzea edo adibidez zergatik ez zerbitzu berriak eratzea edo gaur egun dauden zerbitzu horietatik beste batzuk eratortzea eta beti ere ikuspuntu honekin. Eta, bigarren klabe bat litzateke lehen esan duguna alor komunitarioa, ez? Guzti hau egiten dugu edo saiatzen gara edo egin beharko genuke, alde batetik, voluntariota sustatuz, herriko sareak sustatuz, baita adibidez, estereotipoen aurka sentsibilizazio kanpainak eta eginaz, eta, behar bada, bi puntu azpimarratuko genituzke garrantzitsu ikusten ditugulako, ez? Bata litzateke lagunkoitasun mugimenduak, ez? Herri askotan Euskadi mailan egiten den
egiten den mugimendua dena, eta beste bat, eta honekin jarraituko du Maiderrek, etxe bizitza eredu anitzak edo eredu aniztasunei begira gaur egun dauden proposamen desberdinak. Ondo Ruden. Honi helduko diogu. Ze bai Nagorek eta bai Leirek aipatu dute, batipat eta aldan denbora gehien etxean, ez? Eta Erkudenek komentatu digun honekin eta Maitek azpimarratu duenarekin, horretarako ja bidea egiten ari gea. Baino eta gure etxea utzi behar dugun momentua iristen baldin bada, ez? Da ze aukera ditugu. A ber, alderantziz noa. Hor, bai. Gaur eta Azpeitiko proiektua aurkeztean, eredu bezala, aipatuko dugu, ez? Zaintzadun etxe bizitzak aipatuko ditugu. Eta beste eredu batetaz ere, aipamentxo bat egingo dugu, bai? Bizitza guztirako etxe bizitzak. Baina ziur asko, hitz hauek arrotzak egingo zaizkigu, ez? Ez dakit oso ezagunak iten zaizkigun, ze gaur egun, nundik abiatzen ga, ez? Gaur egun mendeko egoeran balin bagaude, aukera da, gure etxe bizitzatan izatea, eta zerbitzuak zaintza bertan jasotzea, edo eta gure etxe bizitzan jarraitu ezin balin badegu, egoitza batera jutea, bai? Aurretik aipatu ditudan hauek, zaintzadun etxe bizitzak izango liake, orain arte egoitza bezala ezagutu duen horren, eraldaketa, bai? Arreta eredu aldatzen balin badegu, bagoaz, zaintzadun etxe bizitza batzuetara. Hemen, aipatu dugun bezala, desberdintasuna zer da? Etxean balin bagaude, zaintza komunitatetik, kanpotik datorkigu. Egoitza batean balin bagaude, bertan antolatzen da. Zaintzadun etxe bizitzetan ere, hau da ideia. Baina, hemen lotura bat eman beharko genuke. Esan dugu, pertsonak, bere ingurunean, bere gunean kokatzen duela bizitza. Orduan, egoitza batean balin bagaude ere, komunitatearekin lotuta egotea eta zerbitzu desberdinak partekatzea, ez? Arrazoizkoa dirudi, bai? Eta beste, galdera ikur bat datorkigu. Lehen, Leirek aipatu du, ez? Kolore askotako gehala, hainbat pertsona, hainbat bizitza, hainbat behar, eta gaur egun, bi aukera, ez? Etxean bizi, edo egoitza batean bizi. Egia da, bitarteko beste etxe bizitza batzuk ere badaudela adinekoentzat, eta Nagorek aipatu du, ez? Etxe bizitza tutelatuak edo babestuak deitzen ditugun etxe bizitza hauek. Baina gaur egun baita errealitate bat ematen da. Etxe bizitza hauek doa zuzenduta, momentu batean behar, egunerokotasunerako behar handirik ez duten pertsona horientzat, edo eta laguntza txiki bat behar duten entzat. Laguntza handiagoa, zaintza handiagoa behar den momentuan, etxe bizitza hori utzi egin behar da. Beraz, hori ez, sartzen dugu beste etxe bizitza eredu eta aukera desberdinak martxan jartzeko aukeraren aukera jartzen dugu, bai? Orduan, aipamentxo bat egingo dugu bizitza guztirako etxe bizitzetaz. Hemen proiektu bat Matian badaukagu Lugaritzen egingo dela, proiektu berritzaile bat, nun etxe bizitza izango da, bertan, biziko dia, mendeko egoeran dauden pertsonak, baita ere, mendeko egoeran dagoen pertsona horri zaintza eskaintzen dion bizikidetza unitatea, eta bertan errotuko da, komunitatetik etorriko dia zaintzak, eta bertan, kudeaketa, bizi proiektu hori jarraipena emateko, laguntza izango da, profesional bat izango da. Beraz, etxe bizitza kontzeptua ikusten dezuenez oso presente dago sortzen ari garen alternatiba desberdinetan. Eta benetan gaur sakonduko duguna, ze Azpeitiko proiektua hemen, ez? Hemen errotzen da, izango dira zaintzadun etxe bizitzetan. Bai? Eta ze ezaugarri dituzte zaintzadun etxe bizitza hauek? Aurretik aipatu dian hiruki honetan dago gakoa, bai? Alde batetik,
diseinua, eta gero Enrikek hor sakonduko du, bai? Zaintzadun, etxe bizitza aipatzen baldin badugu, da egoitza honen garapenean, dagolako espazio bat, alde batetik pribatua izango dena, eta ezaugarri batzuk izango ditu. Etxe bizitza propio hau unitate batean kokatuko da, eta horrek ere ezaugarri batzuk izango ditu diseinuan, eta hau proiektu bateko zati izango da, eta era berean kanpo eta barne harreman bat sortuko da, bai? Baina gero hor, zurea bidea, Enrike. Arreta eredua. Arreta ereduaren inguruan, baipatu dianak, bai? Pertsona erdian. Baina pertsona erdian esaten denean da, pertsonak ardatz dela esaten degunean, zer da? Behar eta zaintzatatik haratago, ez? Ze bakoitzak baditugu gure egunerokoan, esangura ematen diguten egitekoak, bai? Kafe bat lagun batekin hartzetik, izan ditekela, ez? Irakurtzea bezala, edo pasioan atatzera, ez? Pasio bat ematera ateatzea. Eta hori pertsonaren parte hartzetik. Ez dut errepikatuko pixka bat, aurretik aipatu dian kontzeptuak, ez? Eta azkenik, hau erabat baita ere garrantzizkoa dena da, zaintzadun etxe bizitza hauetan ematen den kudeaketa, gestioa edo antolaketa, bai? Hemen, aipatu ditut pixka bat arreta ereduaren atalak, antolaketara goazenean 3 puntu azpimarratu behar ditugu, bai? Alde batetik, egonkortasunaren garrantzia, bai? Zaintzadun etxe bizitzetan lan egingo duten pertsonak, unitateetan gertu, egonkor egotea. Honek zer dakar? Bertan, dauden pertsonak, arreta jasotzen duten pertsonak, oso gertutik ezagutuko dituztela, bai? Egunerokotasunean oso gertuko harremana sortuko dela, eta hortik errezago izango dela eguneroko hori baita ere elkarrekin bizitzea. Era berdina baita ere bertan lan egingo duten profesional hauen funtzioak, bai? Egokituko diana, bertan bizi dien pertsonen behar, bizi nahi eta egunerokotasunera. Eta honek berak ekarriko digu, unitate horretan gertatzen dena, egunerokoan baita ere aldakorra izango dela. Ze gaur, nola esnatzen gean, nola altxatzen gean, eta ze bizi gorpuz daukagun, ziur asko ez da biharkoaren berdina izango. Eta gertutasun, pertsonalizazio horretatik ziur asko egun horretara egokitzea asko zerrezago izango da. Eta guztionetarako lantresta desberdina daude, bai? Baina garrantzizko dena da hori, gertuko harremanak izatea, erreferentziazko profesionalak izatea, erreferentziazko bidelagunak topatzea, eta hortikan pertsona bakoitzak izan ditzala bere bizi helburuak, bai? Berez bizi proiektuari jarraipena emateko, bere egunerokoan parte hartzetik, bai? Eta profesionalen esku hartzeak bideratzea, bizi proiektu horiei eta behar horiei eta nahi horiei erantzuna ematea, bai? Orduan, arreta ereduaren inguruan lehenik aipatutakoak, esango genuke kudeaketa eta antolaketaren inguruan orain aipatutakoak, eta orain ja proiektuarekin, diseinuarekin sakontzen jarraituko du Enrikek. Eskerrik asko, Maia. Hementxe. Bueno, goan dela hilabete batzuk, elkartu ginenean eta erakutsi zigutenean tokatzen zitzaigun partzelan lan egitea, egia esan kokapen asko gustatu zitzaigun, oso goki eduritu zitzaigun, esan duguna, herri erdian kokapena horrelako ariketetan benetan izan behar du horrela, ez? Urola ibaiaren gertu, kasko-kaskoan, hiri erdian, Aldezarra, San Martin egointzaren inguruan, eta gero aurre ikusten da, ez? Ardatza peatonala bat oso potentea, ez? Dela Jose Artetxe kalea, oso indarrasko eta eremutik gertu pasatzen dela, eta ere beste ardatza potente bat ja trafiko duna, ez? Ingurutik baitare pasatzen dela. Hori oso interesantea da, baitare ez bakarrik zentrogune bat, dentzitate alto daukan etxe bizitza leku bat, baizik eta herrion bat bezala baitare erdigunean aktibitate asko sortzen den lekua, ez? Eta bai dago kiroldegi gunea, kirolgunea,
eta denei gustatzen zaiguna, ikastetxeak badaude baitare gertu-gertukoak. Orduan, Orubea berez aproposa eta ariketa sortzeko aukera berezia. Orduan, eremua dago, inguruan dauden etxe bizitzen arabera, dentzitate ertaina edo altukoak, segiten dugu, eraikin handi bat atetzen da, porque horrelako ariketak berez eredua exigitzen du handia esatea, 10.000 metroko eraikin bat hitz egiten ari gera, 12.000 metroko eraikin bat sortzen da. Baina aukera ematen diguna Orube hain berezi, da sortzea tipologia berri bat, egu deitzen dugu de manzana tipologia bat, erdigune berezi bat sortzen da, utxune bat sortzen da, eta kokapena bereziagatik, dakago aukera, bai, kanpoko aldetikan harremana herriarekin izatea, herri biziarekin harremana ez dugu galtzen, baina baita ere sortzen da barruan utxune bat, babes utxune bat, patio bat, saiatu nahi zadituekin, nola lortzen genuen hitzari euskera esaten, baina ni manzana de cuidados, deitzen diogu tipologia sortu da, eta oso interesgarri iruditzen zaigu, bi alderdi horiek edifizio bertan lortu dizakegu, esan dugun Orubegatikan, eskaintzak ematen ditunak. Ze gertatzen da, baita ere ikusten dugu eguzkiaren norabidea, eta horren araberan egin dugu satitu, sortu den edifizioa satitu dugu, eta hori baimentzen digun, babesgune ataria sortu den hortan, zenbat eta eguzki izpia sartzea bizia emateko barrura, eta eraberean satitu dugun bezala, oinetan azaltzen dire terrazak kanporatetzeko, unitateagatik. Karo, hemen hitz egiten ari garena, berez ari gara egiten etxe bizitza. Gu ez dugu, egoitza hitza ez dugu nahi entzun, guretako dire zaintzadun etxe bizitzak eta etxe bizitzak dira, eta instituzionalizazio nahi dugu hortikan urrundu, eta guretzako zentzu horretan lan egingo dugu denbora guzian etxe batzuk, ari gara hortan lan egiten, eta horretarako integratzeko edifizio hori traman erabiltzen ditugu arkitektonikoki hezkuntza etxe bizitzakoak, bai materialak, bai sortzen diren lehioak, ez dire bat ere ezagunak egiten zaizkigu denak, eta erabat erakargarriak ez gertatzen den askotan gehiagitan, edifizio ikusten dugu, kanpotikan, eta ze imagina ematen duten, igual ez delako laintzen etxe bizitza bat bezala, beste eraikina bat bezala, berezia bezala eta ez luke izan beharko berezia. Integraziorako garaian ere bai erabiltzen dugun, esan dudan bezala, leno, oso handia da edifizioan, naiz eta ingurune aukera ematen dugu horrelako eskala izatea, ere bai erabiltzen dugu integratzerako garaian eskalarekin jokatu, eta erabat satitzen dugu edifizioa, egiten dugu puskatu, eta horrela baita ere erakargarriago egiten dugu, ez da ainarrotza. Hori esan ezkero, zer egiten dugu era bai, trama urbanan ja jokatu dugu, baina nahi dugu inguruanekin jolastu, nahi dugu lotu edifizioa herriarekin. Eta egiten duguna Orua nola Jose Artetxe kalea peatonala potentea denik, egin duguna da atzeratu pixkat edifizioa, ikusten dezuten bezala, eta plaza bat sortzen da, geldigune bat, harreman leku bat. Eta hori lotu dugu, esan dugu patio babesa horren barruan sortzen utzi dugu ere bai publiko eremu bat, eta lotu dugu azpitikan. Horrela erabat, lortzen duguna da edifizioa herriarekin lotzea. Ze estrategia segitzen dugu? Pues bai herriaren aktibitateak lotu ditzakegun gure eraikinakin, edo gure eraikinak aktibitatea dituen gauzak konpartitu ditzazkeguna komunitateakin, B plantan kokatzen ditugu estrategia bezala, Hau da, hor kokatzen da egun zentroa, hor kokatzen da farmazia, hor herriak aukeran badago ludoteka bat kokatzea
parteak atzea daukagu rehabilitazioa kokatzen dugu hor, taberna kokatzen dugu hor. Plaza harremana inguru horretan, nahi dugun lekuan herriarekin elkartu, kokatzen ditugu zerbitzu horiek. Atzeko aldeki, Orubea Perdiegi kailea maldatxoa da, eta baimentzen digu baita ere, sortzen dire 50 plaza kotxearentzat. Eta gorriz markatuta, ikusten dezute, hor sortzen dugu ja gure edifizioako sarrerak normalak. Gu ja ez ditugu nahi egin sarrera nagusiak, horrelako gauzatikan urrun gaude, etxe bizitzak egiten ari gera, 2 soto sortzen ditugu, bere sarrerarekin, igogailuak eta eskailerak. Hor ikusten duzute, plaza erdi-erdian, 2 sarrerak ja goiko etxe bizitzetara. Hemen pixkate baketa bat ulertzeko hori, arrotsaz ikusten dezute partekatzen den komunitateakin plaza, eta nora joaten da satitzen pixkat. Eta hemen ikusten alda, naiz, behitik edo goitik, plaza, partekatzen dugun plaza hori. Pero lehenengo plantan egiten duguna da zerbitzu orokorrak kokatzen ditugu, oraindik Orubea maldatxoa da, eta Zestraspilan gertatzen zaizkigun eremu txarrak, ezin dituguna bizitzarako erabili, hor sartzen ditugu zerbitzu orokorrak, behar ditugun guretzako zerbitzu orokorrak. Hau da, garbitegia, sukaldea, bulego nagusiak, aldagelak, eta atzeko aldian, 20 leku aparkatzeko guretzako. Komunikazio ikusten dezute gorriz markatuta, komunikazio vertikalarako gero funtzionatuko zerbitzu, lotzen dugu hor zerbitzu orokorrak, lortzen ditugu baita eskailerarekin, eta hortikan eramango dugu gauzak edo zerbitzuko dugu bizikidetza unitateak. Eta hor sortzen da bizikidetza unitatea aurretikan, ikusten dezute marraztuta, eta hemen geratu behar gera, eta nuztut oso garrantzizkoa dela, adieraztea eredu berria horren aldaketa bat oso nagusia dela kontzeptu hori, egoitzatikan berri edo aldaketa hori gu esaten dugu bizitza, zaintzadun etxe bizitzara, bizikidetza unitatea oinarrizko aldaketa bat dela, ez? Nundikan gatoz, azkenean gatoz modelo batetik, hospitalario modelo batetik, ospitaletan konturatu ginen, han bizitzen ari zela jendea ez gaixo zegola, baizik eta adina zeukala. Orduan ezen ikusten zentzuzkoa zela hori, eta erabaki zen beste edifizio batera sortu horretarako. Baina oinarria askotan ospital eskema bat segitzen duten, ez? Hemen ikusten da ariketa bat, nun ikusten dire, ezagutuko dituzute horrelakoa, pasillo luze bat, alde batera eta bestera sustatzen dire logelak, eta pasillo bukaieran, azkenan sortzen da gune bat, nun sortzen da jangela eta egongela, punto. Eta, karo, hori ikusten da ez dela bat ere oso espazio handiak ez gaude instituzio kutsua eta bakagu zentzudun gabeko eremuak direla zaintzarako eta horrelako leku batera jut bar dugun segaltzen dugun, ez? Nola bizitzen ari geren eta ze aldaketa sortzen dugun. Ordan bizikidetza, ez dut ikusten dut, hemen dakagu ja gure bizikidetza unitatea, nola garatzen ditugun, eta zer da berez bizikidetza unitatea egiten duguna da murrizten duguna da zenbat jende partekatu behar du elkarrekin egon behar dire bizitzen, ez? Eta gu ja zatitzen dugu edifizioa pusketan bezala, autonomak direla, eta hor sortzen dire 15-20 pertsonen bitarteko bizikidetzak sortzen ditugu. Segiten da, itzen duguna, ez? Pasillo luze bat sortu beharrean, ibilbide gune bat, ez? Deambulazioa baliatzen dugu. Segartatzen da, itzen duguna, espazio handi bat sortu beharrean, zatitzen dugu, eta gu domestikotasun guneak sortzen ditugu. Ez bakarrik egiten dugu jangela sukaldearekin.
gero sortzen da tximeneta txokoa, sortzen da irakurtzeko txokoa, sortzen da deskantzatzeko txokoa. Kanporekiko deambulazio horretan, badakigu oinarrizkoa dela kanporekiko harremana asko izatea eta desberdinak izatea, ez? Hemen bizi izan behar duen jendea, dementzia askotan dauka, eta badakigu desoreka bai fisikoa eta bai temporala daukatela, ez? Eta horrelako espazio garatzea oso lagungarriak direla eudentzako. Gero beste oinarrizko gauza bat dena guretzat, tamalez ez ditula gau ikusten gehiegi, bizikidetza unitatean kanporakiko terraza bat izan behar da, bai edo bai. Hori guretzako ez genuke inoiz esango. Hau bizikidetza bat da, terrazari gabe. Eta albaldin bada, behintzat, bi norabideak esan, ez? Gu dugu ez bakarra eguzkigatikan, ez? Negu hau da, gu gainera dakagun altxorragatikan, bai ematea patio babes edo maite horreri, eta bai kaleari eramatea, ez? Eta bero batzutan astutzen duguna, ez? Paretak, plano vertikalak ere bai lantzeko daude, ez? Eta aukera asko ematen dute. Eta desberdinak izan behar dute, ez? Poliki-poliki joan behar gera garatzen, eta erabiltzaileak joan behar dute berea egiten leku hori, ez? Eta aldaketak sorta behar dire, eta karo, eskema hauen orokortasunean etxe aniztasuna agertzia, ez? Pentsatu behar dugu hemen jende pila pasa behar du, jendea pasa behar ditu ordo, bere bizitza guzia ordu pila, eta aniztasuna izatea, estimulo pila, ez bakarrik hori, ez? Bakoitza bere txokua topatzia, ez? Leku asko baldin baditugu, nonbait igual asmatzen dugu gustora egoteko lekua, ez? Eta inbeste tordu pasa beharrian leku berean igual aldatzen juten naiz, ez? Baina direz eskero, zer den bizikidetza eskema hori denbora guzian erreplikatuko dugu, eta ja errez adierazten da hemendik aurrera di joan bezala edifizioa, ez? Lehenengo plantan nukleo esan dugun vertikalak zerbitzutakoak, bizikidetza unitate bat sortzen da, bigarren plantan bi, hirugarren plantan bi, laugarren plantan bat, eta bosgarren plantan beste bat. 125 pertsonentzat, dago diseinatuta edifizioa, 110 etxe bizitza, 15 bikoitza, jakin dugulako dena banakakoak igual ez dela interesgarria, batzuketan etortzen dire elkarrekin jendea, edo bestetan bikoteak sortzen aldira, eta aukera eman behar da baita ere. Eta gero hori ez dago ondo, baina, lau bizikidetza unitatea hoi perfila daukaguna, ez dela adinetako menpetasuna daukan jendearentzat, eta bi azkenean aztu zaititza. Aniztasun, ez. Bi unidad psikogeriatrika normal, 15 pertsonentzat, eta bat aniztasun funtzionala daukaten pertsonentzako. Orduan, normalean lau unitate esan dugun, hori dauzkagun pertsonentzat 20 pertsonako bizikidetza sortu ditugu, eta hor, eman dugu aukera, badakigu zenbat eta jende gutxiago, asko zehobetogo edo egokiagoa dela, ez, bizikidetza unitatea. Gu gaur egun gauden bezala hemen, 15 eta 20 bitarteko ratio horretan mugitu bargera. Edifizioa ala ere dago diseinatuta, nun erdian, dago sukaldea kokatuta, eta obra txiki batekin lortu genezake zatitzea, eta 8 pertson bizikidetza unitateak sortzea, ez? Badakigu Ipar Europako herrialdetan horrelako ereduak daudela unitz, eta hau da helburua, ez? Espero dugu, urte batzutan ikusten ditugu horrelako ariketa berez egina, baina behintzat, naiz eta igual fizikoki ez zatitu, aukerak ematen ditu ordu asko horrela bizitzeko eta aukera ematia. Eta orain, bideo nola dugu, jo?
Katakan? Ja. Bale, orain da bideo bat, bizikidetza bat, egin dugu satitu erditikan, eta ikusteko barruko ingurunea nola sortzen den, ez? Nola konpartitzen dugun bizikidetza gunea nolakoa den. Hore, ezkerretan ikusten dugu txoko bat, generatzen dugu kontrol txoko bat, nola vigilatzen du nortikan, nola di joan dena, hemen sortu dugu lan egiteko lekua, han atzean ikusten dezukte tximenetako txokua, gero esan dugu babes patio hau, ez? Kanpotikan ikusi dezute ze itxura dakan edifizioa, eta zeska, baina bat, askotango arkitektuak esaten dugu, ez, fatxadak kanpotikan ikusten dugu, pentsatzen dugu gure etxe bizitzaela, baina azkenean disfrutatzen dute kanpokoak. Baina hemen aukera ematen du, barrutikan, babes, patio hori sortu dugu, ze eskala baimentzen dugun izatea, ez? Ze desberdintasuna den kanpotikan ikusten dugun bezala eta barrutikan ikusten dugun bezala. Eta gero beste, uste dut, konzeptualki salto niretzako oso potentea izan duzena, ez? Erabakitzen duzunean, logelak, ez dauka zentzurik guretzako, ez? Gatoz eredu batzutik, logela, ez? Logela bat partekatzeko. Eta hori ez daka zentzutik. Pertsona bat bere bizia darama, etxe bizitza batean, eta nahi gabe, ez, borondate honarekin egiten dugu, ez, hobetzeko bere bizitza, bihar du beste leku batera jun, ez? Baina nahi gabe eramaten dugu logela batera. Eta hori hasieratik ja salta handia da, eta golpe handia da, zergatik ari diogu, berez bere identitatea kentzen, bere aukerak, bizitza aukera, eta aldaketa nabarmena eta gehiegizkoa da. Orduan guretzako ez daka zentzurikan logelak planteatzea, eta gu etxe bizitzak planteatzen ditugu. Etxe bizitzak sortzeko, azkenean ez dago misteria hundirikan metro gehiago eman bar dizkiogu, eta hori dirudi ezetz, baina erronka hundia da, ez? Zatik azkenean metro ematen ari gara, eta non baitekan gero bideragarria izan bardu ariketa, ez? Eta beste lekutikan kendu behar dira metroiek. Baina, bueno, hori da tradizionalki daukagun logela, eta gutxinez 35 metro karratu ematen dizkiogu etxe bizitzari, ez? Eta leheno bezala, ez? Bizikidetza gune bat izan behar ditu gauz bat fijo, bai edo bai, etxe bizitza bat izan behar ditu edo zein lekua, ez? Baina zaintzarako baliatzeko aukerak eman behar ditu, irisgarritasunak bete behar ditugu, ez? Arauak eta denak, komunera esan behar du transferentzia zuzen bat, laguntzarako eta denarako hori izan behar du bai edo bai, eta bero kanporako harremana baitare, ez? Etxe bizitzan beti izan behar da harremana bat kanpoarekin, ez? Claro, nola esaten dugu, ze argi esaten dugu, etxe bizitza zergatik, noiz arte zabalduko dugu, ez? Aldugun arte, ez? Baina gutxinez, etxe batean ditugun eremu ezagungarriak, ez? Sarrera, sukaldea, jangela, egongela eta logela, ez? Eta gero komuna. Gutxinez hori esan behar dugu. Eta hori lortzen dugu, egin dugun ariketakin, leku horiek identifikatzea eta hor daude, ez? Hemen daia infografia bat barrutikan ikusten aldugun bezala, ez? Nola ikusten aldira leku guziak, eta bueno, ni pixkat obsesionatuta nago argilarekin, ez? Baina ze lanketa diseinu aldetikan, dekorazio aldetikan, ambiente aldetikan, baina esan duan bezala leku bat hobetzeko, espazio bat hobetzeko, bi gauza diran arkitekto bezala esango nukela hobetzeko behar ditugunak, ez? Edo, handitu gehiago eta argia hobego sartu, ez? Horrekin lortuko genuke hobekuntza nabaria beti, ez? Edo zein ariketetan. Bai naturala, baita artifiziala, ez? Niretzako oia den plafoi sasi zapaian jarri eta nun logela guzila argitzen duena, ez daka zentzurik pertsona bat pasa behar ditunean
ordu pila oieratuta, ez? Eta pixka bat konzeptu horrekin puskatzen dugu plafoi hori eta zabaltzen dugu argia izkinetara eta argia ematen dugu estantzia horietara, ez? Bai sarrerara, bai sukaldera, bai leku desberdinetara ikusteko ze espazio lortu dugun, ez? Eta etxe bizitza kutsu hori lortzeko. Esan duguna garrantzizkoa, kanpotikan etortzen zaigun argia, ze garrantzizkoa den, eta baitare oitikan nola egin ditugu, diseinatu ditugu beti leihoak oso bajuak, hoietikan ikusteko, eta gero azkenik ere bai, ze garrantzia daukan aukera ematia, karo, espazioari diogu ematen, ez? Etxe bizitzari gara sortzen. Baina esan behar dugu argi konzeptua onara etortzen ari den jendea, aldaketa egiten ari den jendea, etxean sentitzeko behar dula bere bizitzan izan ditun objektuak eraman, ze objektuarekin ze binkuloa lortu duzu eta aukera izatea ara eramatea, onara ekartzea guk esaten dugu bakarra hoia jarriko genukela eta edozein eta beste guztia ekarai beharko zula onara etortzen den jendea bizitzera, ez? Bai hori eta bai aktibitatea, hitz egiten duguna sukalde bat jarri dugu, da sukalde bat de kortesia, mikroondasekin eta bar, baina aukera ematen digu aktibitatea naiz eta murritzak edo asko jetzi zaigu, ze interesantea da, oieratzeko baino lehen basoesne bat berotzen alba dut. Edo igual mugitzen ezin naiz. Baina nire hilobak etortzen badire, nire zorion ospatzea, aurkitzea bizkotxo puska bat anfitrioi bezala, egotea. Aukerak ematea baita ere aktibitateak eramatea onara zure etxe bizitza bezala sentitzeko. Eta nire partez ere bai bukatu dut. Esan beharko horrela. Ya está. No, eskerrik asko, 60. Baina, gera goien, 60 geldiu goien eta maitetan agore jilo baita ere, orduan, hitzartzi hemen bukatzea, behaiek bakoitzek bere hitzartzi indu, proiektua aurkeztu digute, orduan ja zuek eukiko zue aukerie, eozeini, nahi dezuen ekarpen, galdera, eozer komentatzeko. Etxe bizitza horiek hartzeitunek ze kosto izango be, zema powerleke be, zemate ingresatzen arabera hortan? Da, egoitza bat bezala. Osasun zentro batea jutezea gaur egun, eta dauzkazu ondasun batzuk, ez dazkasun. Orduan horren arabera, gaur egun bezala ordaintzezu toki hori bizitzeko. Eta inorrek ez baldin badakezu ezer, holaxe utziko genuke, Ez da derri horra, jende aurrin hitzaitire ez da erresa izeten, baina badakizue eozein momentutan, eozein gauzakin, udaletxea gertura holeik ez zuela, zuen iritzile emateko edo zuen eozein ekarpen egiteko. Orduan, inorrek ez baldin badakezu ezer, hementxe utziko dugu, nagorei emango jotitze, bukatzeko. Danak txintxo haitzen egontzeate, eta, lehirik esan du bezala, egia ez lehenengo aldiz ikusi ez dutela proiektu hau, eta eozein zalantza edo duda baldin mazkatzute, udaletxeko bati irikita aukezutela. Hau bukatzeko, pozgarri da ez, San Agustin beteta ikustie, gaiek interesa sortzen du, hasieran esan bezala berriz errepikau nahi dut, eskerrak ematekoz, jardunaldi eta etorri zaten guztioi, antola ez duten nahi, Gipuzkoako Foru Aldundiko Maite Peñai eta Matea Fundazioko kidiei. Esan ez, hiru saio hauetan guztiei inporta zaigun gai batetaz hitzein deula, inporta hau kezkatzen gaitun gai bada, zaintzana, eta uste batzen gaitun gai bate badala. Gaurko honez, proiektua aurkeztu dugu, baina indiken ez, hasiera bat besteik ez da, proiektu honek ez luzeak joko, proiektu ezberdinak martxan izango ditugu, eta lehen Maitek esan du bezala espero dugu ez, hau dana elkarra nintie, herriekin batea itie eta instituzioekin batea lanin aritzie. Ezkarrak eman da noi. Oin batek esku galtzagu. Bai, Gabon. Noizko bezala espero da
eraikina da gehieti, gu hemen gaudenok aprobetxako aldeu? Galdera honetzen zain hauen da, ondo. Justu akordatzen naiz Maite etorri zani perdilegia eremu aurkeztea periodistak galdera berdin luzautzi gutela eta egile esan da ez ginen atrebitzen fetxak ematie, egile da guretzako positibo ja behintzat ez, publiko itie eta instituzio guztiek eta matiakin aurkeztia horrek esan nahi du jendien aurrien aurkezte dola eta eineingo dela. Hori esan da, proiektu hori desarrolla izateko hanka desberdinek daude. Alde batetik hirigintza antolamenduko plana aldatzen egea, erabilera aldaketa baten inberdulako, eta zenbait eraikin eta traslado inbertugula. Hau da, alde batetik eraldaketa fisiko bat behar du planamentu horretik, bestetik benetako antolaketa bat behar du, bestetik finantziazio bat behar du, eta eskualdatze hortako bat denbora bat pasakoa egile esan da, ez naiz hauzartzen ni eta ustez Maite ere ez, fetxak emateko, bakarrik esan nahi deuna da ez, espero dela proiektu hau ez, erreala iziti eta epen motxienez, zuek erabili alizatie, herritarrak erabili alizatie. Ez naiz hauzartzen fetxak ematen, jende gehiek izadutelako. Baina, bueno, guretzako bintzet, udal bezala eta egile esan da, Maitekin bilera asko izan ditugu, ja publiko izati eta jendi erakusteko aukeri izatie pauso bat izan da. Seguramente ez nahikue, baina uste dugu ez, benetan egingarri dan proiektu bat dela, baina eskatzen dula ez, demorie esfuerzo pixket, ez da instituzio ez berdinen artien negoziatzi guzti hau aurre ateatzeko. Bai, bueno, nik esango nuke proiektu honen atzean kriston lana dagola. Hasierako asmoa ez da esan gaur aurkeztu deguna, ez? Eta sorionez, esango nuke, garaian planteatu zana zan handipena, ez? Gaur egungo egoitzaren handipena, eta esan posible izan, eta bueno, sorionez, esango dut, horrek bidea eman ziguten, eman zigun, barkatu, honea iristeko, ez? Halako proiektu bat aurrera eramateko gauza asko behar dira. Hirigintzako kontuk, hori argituta eta ja argituta daude, tramiteak izango dira, kokapena bilatzea oso garrantzitsua da, edozein kokapenak ez du balio, gero proiektua, hau aurre proiektu bat da, besterik ez, baina ikusten dezuten nun dago asmoa eta ze helmuga dakagunez, finanziazioa, eta hor beste leku askotan egiten ari garen bezala hemen ere konpromesua hasieratik hasi genuen, ze guk aldunditik ez dugu lan egiten alperrik, asmorik ez baldin badago finantziazioa bermatzeko, no nos metemos en saraos, perder el tiempo, eta gero kontzertazioa. Zorionez, Gipuzkoan daukagun errealitatea da, 95% edo gehiago kontzertatuta daude plazak, eta hor ere konpromesua dakagu. Esan dezaket, beharra ikusi genula, ibilbide luze egin degula, onaino iritsi gerala, eta aldundien aurreikuspenean, azpeiti dagola goia, dakagu, esango dut, Zarautz Urnieta, eta hemen badaukagu lurzorua, identifikatuta, badaukagu proiektua, eta nik uste dut, bide honean gaudela. Nik ez naiz ausartzen esatea, epeak, batez ere, gure esku ez daulako, beti ateatzen dira improvistoak ez, eta gero gure hitza hor geratzen da ez, zalantzan, eta bueno, ez zaigu gustatzen ez, nahi behintzat, ez zaigu gustatzen ziurtatu ezin dena esatia, baina bai, bueno, nik uste dut posizion honean gaude esateko zuek ikusiko zutela, ja martxan. Denok ez dakit, inoiz ez dakigu, baina, bueno, bide honean gaudela.
Oain daun, bai, bueno, kabiu ez, atzeko ez, bai, gaurrungo perretxikuko ere muen, eta atzien dago eskualtegile, hori dena bota ingo deu, trasladu ingoa, eta traslado hori posibilitatzeko beste erekin benetan ebran nahi geha. Orduan, horretik esaten nuen lehenengo eta behin, eraldaketa fiziko hori permitiko duen plan generan aldaketa ingo dela. Eta Maite Peñak esaten bezala hasieratik nahiko gerra eman diaula, lehiritanik Maite baino baita, gero ez pandemien danak etxeko lan desberdinetan ibili gehala, eta beti ikusi duela ez, foru aldundiek konpromisoa eta azpeitikiko baino egile da, gauz desberdinek pasatzen diela, eta askotan ez dela erresa izitizuk gertu ikustezun realitate hori benetan gauzako aldan. Eta hori dela hilabete batzuk, berriz ere Maitena junginen, baina Maite ingo alda. Ez, baina nik itze mande eta, baina orduan gu ere ez ginen ausartzen ez, proiektu jende horri erakustea segurtasun minimo bat neuki gabe. Eta, hoxien zan nahi da. Ezkerrik asko da nahi. Oingoakin zer gertatuko da? Bai, oingo egoitzek dauzka, bestela Maite zuzendu, 86 plaza kontzertauta, baina egile da gaurko egoitzak ez dula betetzen dekretuen baldintzak, gaurko egoitzak logela bikoitzak ditulako, eta pixketen azterketa bat egitako garen, pentsatzen da, egilea urte askotako kontukin nahi dela ez, baina leku aldatze bat egin berko litzatekela egungo erabiltzaileek dienak berrira pasadarko litzatekela, egilea berri hortan plaza desberdinek izango dila, baina mentzet prebizio edo eindako azterketen arabera bi egoitza horiek mantentzie ezinezko da. Bueno, alaxe utziko dugu? Bale, eskerrik asko da noi.